Bueno, erronka baten ibilbidean, behin erronka aurkeztu eta identifikatu ondoren, eta parametroak zehazteko bide horretan, ikasleei zenbait galdera egingo genizkieke, erronkari lotutako beharrak, ezagutzak eta beharrak nolabait identifikatzeko. Horretarako dokumentu kolaboratibo bat erabiliko genuke, eta horretan galdera hoiei taldeka, nolabait ere hausnarketa eta erantzuna ematen saiatzen dira. Ideia guzti horiek taldean landu ondoren, guztion artean ideiak bateratuko genituzke, Padlet gisako horma batean. Erronka honetan esaterako, espazio ezberdin edo eremu ezberdinetan aurre ikusten dituzten beharrak eta beraien ezagutzak identifikatu beharko lituzteke. Hortik aurrera, gure saioak eta hurrengo urratsak diseinatzeko. Hori izango litzateke pixka bat.